esango nuke eskultura dela gai bat jendeari nahiko zaila egiten zaiona. Eskultura berez, figuratiba, irudiak garbi balin badaude eta norbaiten burua balin bada eta gaina ezaguna balin bada, jendeari oso errez egiten zaio eskultura oso ona dela esatea, ez? Baina eta euskal artearen esan nuke berezitasun bat, arte garaikidea dela, ez? Oteizaren edo Txilidaren eskulturak ez dira oso errezak ikusteko, ez? Jendeak esaten du, ez zer ulertzen. Baina, hainbeste balio badu zerbait batek izango da, eta, hola uzten da gaia. Ez du inork bere dun balorea ez dio ematen. Orduan, gurea ere, azkenak postua, 21. izaldian gaude, eta horren egiten den eskultura gehientxun bat abstraktua da, ez? Orduan, hori balorean jarri nahi dugu, baina ez besterik gabe esan, hau abstraktua da, eta jazta, eta ez behar zulertzen, bosta jola, ez. Baizik, hurbildu nahi dugu, zer den arte garaikidea, noraino iristen da, eta jendea eta gaztetxoi eta denei, mundu guztiari, zerbait eskaintzea, baina ulergarri. Orduan guk ingo ditugun bi erakusketetan, egongo dira esperientzia batzuk eskultura jendearen ganatzeko. Osea, pixka bat hurbiltzeko gaur egungo artea, eta jendeak ez ulertu edo ez ulertu, baizik pixkat disfrutatu eta bere garrantzia eman, zatik atzian egileak daude eta horta dedikatzen diena.